Gernika Lumoko udalak, 21.583.564,12 euroko aurrekontua onartu du eta helburu soziala izango du nagusi. Iñaki Gorroño Ogasun Zinegotziak azaldu duenez, zifra hauek gaur egungo egoera ekonomiko zailari eman nahi diote erantzuna eta gastua planteatzerako orduan arduraz jokatu behar dela eta jokatu dutela eta zorrotzak izaten jarraituko dutela gaineratu du. Diru-sarreren araberako aurrekontuak onartu dituztela. Baliabideak ahalik eta hobetoen kudeatzeko eta estrategikotzat jotzen diren inbertsioei lehentasuna emanez. Goazen alorrez alor, pertsonalaren alorrean, 5.611.455,87 euro onartu dira, ehuneko 2,87ko askundearekin, gizarte ekintzarentzako 1.293.751 euro, inbertsioetan 1.806.159,82ko partida, San Juan Kaleko irisgarritasuna hobetzeko 294.000 euro, Kirol instalazioetarako 425.766,82 euro, bide eta errepidetarako 323.256,49 euro, Iparragirre kaleko bidegorrirako 67.924 euro, Pasilekuko nagusien egoitzarako 85.008 euro, ikastetxetarako hobekuntza desberdinetarako 180.100 euro, eta ongizate eta zerbitzuetan 7.158.322,01 euro, ehuneko 4,74ko askundea aurreko aurrekontuarekin, iazko aurrekontuarekin konparatuz. Kulturretxeak 2.805.863,75 euroko partida jasoko du, Kirol patronatuak 1.159.767 eurokoa, Udal Euskaltegiak 462.028,78 euro, eta iniziatiba profesionalen guneak 576.063,28 euro.